Kaixo, nire izena Estitxu Aberasturi da, Donostiako Hezkuntza Fakultateko irakaslea naiz, magisterio eskolan, eta azkeneko 2 urteetan bai aurre hezkuntzako, bai lehen hezkuntzako graduan, eta bigarren hezkuntzako formakuntza emateko aukera ere izan dut. Zenbait ikerketa eta proiektu egin izan ditut hezkuntzan inguruan, eta batez ere hezkuntzaren narratiba edo nola aldatu arte hezkuntzaren bitartez da gehien kezkatzen nagoena. Orain dela urte eta erdi arte ikertuz lantaldearen proiektua sortu egin zen, eta orduztik hilabetean behin Donostiako eskolan elkartu egiten gera irakasle talde bat, bertan Elgoibarko eskolako irakasleak daudelarik, eta hezkuntzaren inguruan arte praktikaren bitartez hausnartu eta hitz egiten dugu. Erlazio pedagogikoak asko kezkatzen gaituzte, pentsatzen deulako pertsona gehala hezkuntza egiten duguna, eta erlazio pedagogiko hauek dira askotan proiektuak nolabait bideratu edo aukera mateutenak edo beste batzutan nolabait bidean gelditzen direnak. Ez orduan, aztertu egiten ditugu zenolako erlazio pedagogikoak ditugun, eta horiek zenolako aukerak emate digute hezkuntza beste modelo batean indagatzeko edo ikertu ahal izateko. Galdera baten inguruan pentsatu egiten dugu, nolabait askotan gure praktika artistikoak zenolako ezagutzan bilakatu egiten da adibidez, eta bai irudien bitartez, bai testuen bitartez nolabaiteko elkarrizketa sortzen dugu eta eztabaida. Nolabait arte ikertuz azken finean etenaldi bat bidean, etenaldi bat egiteko aukera ematen digu irakasleei eta elkarrekin pentsatu ahal izateko, ez? Elgoibarko eskolan iregana gerturatu egin zanean plastikatik arte hezkuntzarako bide hau egiteko asmoz izan zen, bai beraien hezkuntze prozesua hobetu ahal izateko eta arte proiektu hauen bitartez nolabait landu ahal izateko, ez? Orduan, iruditzen zait Elgoibarko eskola ez daula bakarrik berrikuntza proiektu adibide bat aurkezten, baizik eta hezkuntza gaur egun behar dugun moduan, hezkuntza beste bide batzuk eta beste aukera batzuk bilatzen ari da pertsonak nolabait bere osotasunean eta bere konplexutasun guztian hezitu ahal izateko. Kaixo, nire izena Oian Espuñet da, Donostia 2016 Europako Kultura Hiriburutzan lan egiten dut, Azitegiak deitzen den kaiaren barruan. Azitegian mediazio lana garatzen ditugu, eta hau da programa kulturaleko proiektuak edo eta guk kudeatuko beste batzuk sormenak bultzatzeko duten balio azpimarratu eta hauek jendearekin lantzea dugu helburu.
Hiru agente, artistak, publikoa, gizartea eta ekipamenduak, hauen arteko harreman, espazioak sustatzen ditugu, baina esan beharra dago, proposamenak kasu bakoitzean ezberdinak izaten direla. Elkarlanean aritzen garen agente ezberdinen artean, arte ikertuz ikerketa taldea dago. Egiten diren saioetan parte hartzen dugu, eta proposamen elkartruke hau martxan jartzeko espazioa ere bihurtu da. Programa honetan, 3 artistak etortzen dira Poloniatik, eta 3 artistak euskaldunak joten dira Poloniadat proiektu bat garatzeko. Eta pasaden urtean, Ana Nosowitz artista poloniar margolaria etorri zen Portraits, retratuak deitzen den proiektua egiteko. 3 astetan zehar, Anak ekintza ezberdinak garatu zituen, Igeldoko Undermund espazioan, elkarte eta espazio artistikoa erabili zuen estudio bezala, eta alde batetik masterclass bat egin zuen Donostiako Okendo Kulturetxean, bere lan egiteko teknika azaltzen, eta bestaldetik pentsatu genuen oso interesgarria izango litzatekela ikastetxe batekin halako tailer bat egitea. Berak erabiltzen duen teknika oso aproposa iruditu zitzaigulako ikasleekin lantzeko. Beraz, arte ikertu zen saio batean proposatu proiektua aurkeztu genuen, eta Elgoibarko herri eskolakoek interesa azaldu zuten. Eta, segidan guztiok harremanetan jarri ginen, eta Anarekin batera erabaki genuen saio bat antolatzea, egitea eta antolatzea eskolarekin. Kaixo, ni 6. mailako herri eskolako tutorea naiz eta bertan dituzuenok 6. mailako ikasleak dira. Kaixo! Guk kontatuko dizuegu nola heldu zitzaigun proiektu hau gure eskuetara eta nola jorratu genuen proiektu hau. Proiektu hau gure eskuetara hor bertan daukazuen Mikeli esker heldu zitzaigun. Eskerrik asko, Mikel! Eta ni gelara joan eta proiektu hau ea beraiek parte hartu nahi zuten galdetu nuen. Eta beraien erantzuna izan zen? Bai! Gure artistaren izena Ana Nosowitz zen, ordenagaiak hartu eta bere portfolioa aztertzen hasi ginen. Gu artistaren bila jarri ginen, eta teknika desberdina probatu genituen. Probatu genuen lehenengo teknika izan zen arkatzarekin marraztea. Ondoren, tenperekin frogatu genuen, baita teknika ezberdinak ere, esponjekin, tantanekin, espatulekin eta abar. Gero oleoarekin probatu genuen, eta margotzeko orduan beste teknika baino zailagoa iruditu zitzaigun. Ondoren, akrilikoarekin margotu genuen, eta artistak erabiltzen zuen material bat zen. Gero, oleo akriliko eta tenperekin egin genuen, eta teknika ezberdinekin frogatu genuen. Ana Nosowitz Elgoibarko herri eskolara etorri zen. Gero, berarekin elkarrizketa bat egin genuen. Gero, berak bere teknika erakutsi zigun. Dela, laeko papela, plastikoak, laeko papela eta gero plantxa. Gero, argi hartu zuen eta erakutsi zigun nola gelditzen zen. Gero guk frogak egiteko. Mi relación con la escuela Herri en el Elgoibar, en País Vasco, comenzó durante el proyecto de la capital de la cultura europea en Donostia en 2015. Hice ahí talleres artísticos y ecológicos con los alumnos inspirados por los residentes de San Sebastián y creando sus retratos. Utilizamos bolsas de plástico, experimentamos con la luz, forma y color. El proyecto finalizó con una exposición colectiva en Donostia con otros artistas extranjeros vascos en Espacio 2016. As you can see in the video, Ana speaks in Spanish, but we spoke in English with her. Anaren bisita eta gero, Elgoibarko kaleetara jaitsi ginen, eta Elgoibarko jendeei galdera batzuk egin genituen. Galdera horiekin gure erretratuak sortu egin genituen.
Anak eskaini zigun bere Donostiako erakusketan parte hartzea. Egun baten horretorrezetan alaba esaten Anan Osoguitzenkin batera euren artelanan erakusketa egin behar zutela Donostian. Eta nik naiz eta berak behin da berriz esplikatu ze lan egiten ari ziren eskolan, ez nekien oso ondo zer ikustera joango ginen. Eta eguna iritsi zenean, hor joan ginen, erakusketaren inaugurazioa. Ara iritsi ginenean oso polita izan zen, Anan Osoguitzen artelanen onduan gure seme-alabenak ikustia. Eta egiz esan behar badut, artelan batzuk Anan Osoguitzenak beriak baino gustoko izan itxun gure seme-alabak egindakoak. Dana dela oso esperientzia politxa izan zen, bai eurentzako eta bai guretzako guraso bezala. Ikusi ezen bezala ez gineko bakarrekan joan, guraso talde bat eta irakasleak ere joan zian. Eskola erditxe ginenean horrengo gunean, pentsa genundan aukauzela, baina... Egun bat etorri jata zen niri Elgoibarrera, baina udaletxera, akaten naizen aldetik. Herri eskolako hainbat arduradun eskaera bat ditxuko. Eskaera berezi bat egin. Eta eskaera hori izan zen artelan bat aurkeztiak kalian. Astebete inguru egon zian aurkezpen hori etxe. Eta zan Poloniako argiak. Gure proiektua hasi zen 6. mailakoekin elkartu ginenean eta beraiek azaldu zigutenean Anakin ikasitako teknika. Horrengo topagunean hortaz hitz egiten egon ginen. Ikasitakoari buruz, nagusiekin zelan sentitu garen, eta momentu hori aprobetxatu nuen luzatzeko beraiei zuzendaritzak esandako proposamen hori, ez? Ia, herrian egingo genuen erakusketan guk ere parte hartuko genuen. Eta horretarako argikutxa bat sortuko genuen. Ez duten izan zalantzarik. Artista izateko gogo hori agertu zen. Horretarako behar genuen pertsona bat. Retrato bat zebuk, retrato bezala interpretatu genuen. Retrato egiteko pertsona hori aukeratu genuen nahiko errez. Jangelako Maria G. Pentsatu genuen gehiago ezagutu behar genuela hori egiteko. Eta horretarako 3 proposamen agertu ziren. Bat, marrazki bat egitea, bere marrazki bat. Beste bat, berarekin jolastea. Jolasten ere ezagutzen direla pertsonak eta. Eta 3. berarekin hitz egitea, elkarrizketa bat egitea. Maria Geri hori guztia azaldu genion, konbitea luzatu genion eta etorri zen gure gelara. Gelan egunean hori guztia burutu genuen berarekin. Eta horren ondoren pentsatu genuen prest geundela, egiteko gure argikutxa. Nahiko erreza izan zen egia esan, hori egitea. Beraiek buruan Maria G. zeukatela egin zuten. Argikutxa izango zen zatitxo bat, teknika hori aplikatuz. Gero, denak elkartuz, sortu genuen gure argikutxa. Hor zegoen Maria G. eta bere erretratua. Baina horrezan bukatu. Azkenengo egunetan sorpresa itzel bat izan genuen, eta izan zen Anan Osoguitz bera gure gelara etortzea. Gure gelan zegoela, berarekin elkarrizketatxo bat ere izan genuen, oraingoan gazteleraz. Eta hor, momentu batean, neskatxo batek eskua altzatu eta begira zara esan zion Anari. Ana, yo también quiero ser como tú. Denok unkituta, isilik geratu ginen. Eta hor bukatu genuen gure elkar. Herri Escola me propuso llevar a cabo otros proyectos juntos. Y en enero de 2016 volví en el Elgoibar para ayudar a los alumnos
con una instalación artística a luces de Polonia, en la que toda la escuela participó. El proyecto terminó con una exposición de las cajas de luz en la Plaza Mayor de Elgoibar. Y todos eran muy creativos y trabajan muy fuerte con ellos. Fue una experiencia maravillosa. Y espero que este no será nuestro último proyecto juntos. Pentsatu jakun kristona izan zen. Ze izan zen oso politxa. Oso politxa. Ume batzuk zela, artiak arredaben kalera, zela bizitzu daben gure plazia, berez, politxa dana, ere bai, argitxu zaben pila. Eta pentsatu jakun ekitali, hain politxa, pena eman zigula berrez ere kentzidan gaiek ere bai. Eta orduan, nire tokatza jat zorionak esatia, herri eskolako ume guztieri, parte hartu da ume guztieri, arduradun guztieri, eta mila esker, ze benetan zoragarria izan zen.